el deporte más bonito del mundo, Xavier. Alaxe da, bai. Seizak, Jose Txozain Nitro. Jose Lizartza adiskidea. Ongi etorri, Xavier. Eskerrik asko. Ongi. Xarmanki. Jaun Andreok, ongi etorri ETV Nitrora, gure betiko kirolen gotorleku den kate mestizo honetara. Alaxe da, bai, Xavier, sekulako arrakasta du gure saioak. Mugak gainditzen ari gara gainera. ETV eta Nitroren estaldurari esker, Motilla del Palankarren ere ikusten dute. Hain zuzen ere, Gabonetako lehen zorion txartela bidali digute. Zuk esaten dozun moduan, Xavier, onats! Ara, ondo. Bueno, lasai dago, behintzat gizona. Lagunok, gure jendartean guztiz errotutako beste kirol eder baten berri jakin behar dugu, beste kirol eder bati egin behar diogu lekutxo bat, eta horretarako Nafarroako beste herriska xarmangarri batera joko dugu. Fustinanara, ez alda ala, Josetxo? Ongi diozu, Xavier! Fustinana, lur oparoa eta argitsua! Bizitzera joateko moduko herria, Fustinanako jotak dioen moduan. Tócame los cataplines, que me voy pa Fustinana. Tócamelos por la noche, que me voy por la mañana. Hori duk sasoia, hori, Xavier! Zirraragarria, benetan, oiopikorra jartzen. Eskerrik asko, Xavier! Beste luzamendurik gabe, Fustinanatik pasatzen den Tausteko kanalerantz abiatuko gara. Handik eskainiko izuegu gaurko kirol saioa, Josetxo. El deporte más bonito del mundo, Xavier! Tausteko kanalaren ertzean mendez mende egin izan den kirola. Zuetako askok ezagutuko duzu, izena? Bera bezain bitxia den kirolau. Nioen bezala, izena bera bezain bitxia. Apártate, zagal, que te espanzurro. Epaileak aitaren batean emango dio hasiera gaurko saioari, adi lagunok! Orditu zue, tiro pitxoneko Toribio el Garbancero, kamisetari gabe, eta Tomás el Zungadillas, kamisetarekin. Tomasek Fustinanako kasinoko zerbitzaria dago ofizioz eta hiltegiko txekorri irtzailea afizioz, eta nio gorrekin dio, Arauak oso simpleak dira, Xavier! Barruko arropa zikinez betetako poltsa hartu eta aurkaria! Astinduak emanez, kanalera bota behar da. Hortik dator kiroloren izena, apártate zagal, que te espanzurro! Bueno, nafar itxura hondirik ez dute, baina, itxura ez esan nahi dut, baina egundoko astinduak ematen ari dira elkarri, Josetxo? Egundokoak, bai horixe, Xavier! Eta badirudi Toribiok muda zikin gehiago sartu duela poltsan eta nabarmen. Menperatzen ari dela Tomás el Zugandillas. Material aukerak eta egokia egin du Toribiok, Xavier! Eta biek ala biek ezagun dute, teknika zaila menperatzen dutela. Urteetako prestaketak eta berezko doainek, azkenean oberenak bere izten dituzte. Gutxi iristen dira, apártate zagal, que te espanzurro, kirol honen katedralera, Tausteko kanalera, baina jarrai dezagun lehiaz gozatzen. Hori da, hori, astintzeko gaitasuna! Erne, ara, bota du, ez usteko galanta, Xavier! Ya tenemos a Peldún. Tomás, el Zugandillas nagusitu da, Xavier. Tenemos a Peldún para rato, Josetxo. Ya lo creo, Xavier. El Garbantzero izan zeniaz Txapeldun, eta gaur ere menpean hartuta zuen, kasik aurkaria ikusi duzue, baina azkenean ezin izan dio txapelari eutsi. Txapela Tomasentzat, honen bestez. Eta onaino ETV eta Nitroren gaurko
gaurko emankizuna. Eta badakizue, aurreko egunetako arropa zikina espaduzue oraindik labadoran sartu. Ara izabiltzate kirol hau egiten hasteko. Milaka urte dituen kirola ikusleok. Apartate zagal, que te espanzurro. Tira balagunok, lehengo itxuarena, ikusi arte. Jositxo, zergatik hitz egiten dekain altu? Hau mikroa, Hemendik Honekin ez diet ezer entzuten, Xabier. Nera hotxara entzuteko lanak. Joder.